Kaixo guztioi, gaurkoan ere elkarrezketaren tarteari leihoa irekiko diogu hemen Hamaika Telebistan eta gaurkoan Euskal Herria post-COVID-19 ekimeneko Unai Pascualekin gaude. Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, lehenik eta behin, nondik dator Euskal Herria post-COVID-19 ekimena bultzatzeko arrazoia, evidenteki pandemiaren baitan bultzatutako hausnarketak dira, eta dagoeneko 650 akademikoen babesa jaso du eta baita ere, beste 1000 norbanakoena ere. Bai, bueno, badakigu lur planeta nola dagoen, zientziatik hainbat eta hainbat mezu bota ditugu azken aldi hontan, ez? Esango nuke azkeneko hamarkadan bereziki. Badakigu klima aldaketa edo emergentzia klimatikoa hor daukagula, bioaniztasunaren galera azeleratua hor dagoela, eta hainbat ingurumen arazo dauzkagula, eta horiek bueltan datozkigula, ez? Eta, bueno, COVID pandemia ez da salbuespen bat. Zientziatik, aspalditik generaman esaten bioaniztasunaren galerak ondorio latzak ekarri ditzazkela jendearen osasunearen gain, eta, bueno, adibide bat besterik ez da, adibide gogorra, baina horrelako gehiago izateko arriskua badaukagu. Orduan, bueno, zientzialari batzuk ibili ginen aurpisa eta hausnarketa egiten, nola egin genezake Euskal Herrira ekartzeko eztabaida estrategiko bat. Uste dut, COVID pandemiatik ondo atera izateko hausnarketa sakonak eta zabalak eta partekatuak egin behar ditugula. Eta, bueno, pixka bat, zientziatik aletxori jarri nahi izan dugu, eta esan dezun bezala, jadanik 650 akademikok, babesa eman diote manifestuari, eta, bueno, espero dugu, orain ere, norbanakoen babesarekin, olatua gero eta handiago izatea, eta benetan eztabaida hau gizarteratu eta auzolanean, estrategiak zehaztu, lanildoak ezarri, eta denon artean, gauzak hobeto egin alizatea, krisi honetatik ondo atera izateko. Bai, gainera balorean jarri behar da, Euskal Herriko unibertsitate guztietako babesak jaso dituela ekimenak, baita ere Pabeko unibertsitatekoak eta baita atzerrikoak ere. Hori da, Euskal Herri mailako ekimen bat da. Euskal Herriko lurralde guztietako ikerketa zentro eta unibertsitateetara abiatu gara. Deia zabaldu dugu Euskal Herri osoan, bai hemengo euskaldunei, akademia lan egiten duten euskaldunei, baita ere hemen Euskal Herrian beste herrialde batzuetatik datozen akademikoei edo bidali diegu deia, ez da? Hainbat kanpo ikerlari dauzkagu Euskal Herrian. Eta baita ere, Euskal Herriko hainbat lagun dauzkagu ikerketan eta irakaskuntzan munduan zehar, unibertsitate eta ikerketa zentro askotan. Eta horiei ere, luzatzen diegu deia, eta uste dut gaur egun, 60 zentru baino gehiagoko pertsonak eman diotela babesa deiari. Eta, bueno, olatua oso polita bilakatzen ari da eta oso pozik daude. Bai, lehendabiziko hausnarketan dagoeneko zertzela batzuk eman dituzu, baina nabarmentzen duzuena da aurrera begira, orain artekoak zenolako ondorioak ekarri dituen eta horren bestez, bestelako eredu eta politika batzuk ezinbestekoa direla. Bai, azkenean muina eredu bat dago, eredu sozioekonomikoa zein den. Eredu sozioekonomiko bat daukagu, zeinek azkeneko hamarkada luze hauetan, naturari izugarrizko galerak sortu dizkionak, eta horrek, jendearen gain, jendearen ongizatearen gain ere badauzka ondorio oso zuzenak, ez? Ez dira zeharkako edo epidemiko ondorioak, oso epe laburrekoak izan daitezke, eta bai, planeta sufritzen ari da, gure ekosistemak, bioaniztasuna, klima eta pertsonak ere bai. Orduan, badakigu egiturazko jatorri bat dagoela, eta hori da,
ekonomia sistema nola antolatu egin den, batez ere bigarren gerra mundialetik aurrera, ez? Badirudi ongizatea lanpostuak sortzeko eta, bueno, oso modelo eredu jakin batetik tira egin dugula, eta, bueno, gauza positiboak ekarri ditu, baina hainbat gauza negatiboak ere ekarri dituela, nahiko gauza toksikoak ere ekarri dituela. Orduan, badakigu berreraiki behar dugu gure ekonomia, COVID pandemiatik atera alizateko, lanpostua berriro sortu beharko dira, ekoizpena sustatu beharko da, kontsumoare bai, baina edozein kontsumo eta edozein ekoizpen ereduk ez du balio, ez? Orduan, hortan datza gure deia, eta, bueno, dei estrategiko edo egitura aldetik ze gauza aldatu behar diren eta ze gauza babestu behar diren, hausnartu behar dugu denon artean. Bai, babestu behar horretan, dagoeneko aipatu duzu ere, lehendabiziko hausnarketan, bioaniztasuna da, eta oraintza aipatu duzunaren hildotik aurrera begira ere, jasangarritasunak bere biziko garrantzia izango du, izan ere, ikusi dugunez, virus batek mundua hankaz gora jarri du, eta horren ondorioz, ikusten ari garen, baita ere, zifra makroekonomikoak, eta orain, osasun krisitik, giza krisira eta krisi ekonomikora igaro gara, eta zentzu horretan badago zer hausnartu eta zer aldatu. Bai, nik azkeneko egunetan izkatik hainbat hausnarketa oso polita entzun ditut eta beraiekin bat egiten dut. Bat, zera da, bioaniztasuna babestea ez dela kostu bat, inbertsio bat da, inbertsio estrategiko bat, gure txertorik hoberena dela bioaniztasuna edo biodibertsitatea babestea, hau da, natura babestea. Beste ideia bat da, bueno, bioaniztasuna babestea gure bizitza segurua dela, eta hori ikusten ari gara. Nik uste dut ez direla gauza txikiak, biodibertsitatearen galera azzeleratua da, azkeneko batez ere 30 urteetan ekonomiak azelerazio izugarri izan du, nazioarteko merkataritza, hazkuntza ekonomikoak, hau da, ekonomiaren eskala urtez urte esponentzialki handitzen ari den zerbait da. Eta horrek badauzka ondorio batzuk. Eta horren ikusten ari gara, ez da? Orduan ikusi behar dugu hazkuntza ekonomikoaren paradigma, nola ulertu beharko genukeen hobeto, zer hasi eta zer ez den hasi behar, ez da? Badaude sektore batzuk toksikoak direnak, lur planetarentzat eta gizakio non-gizatearentzat. Eta horiek identifikatu behar ditugu eta hemendik aurrera pizgarriak sortu behar baldin badira ekoizpena sustatzeko edo kontsuma sustatzeko, jakin behar dugu nori bidali behar zaizkio seinale batzuk, ez da, nori lagundu behar zaion eta nori ez, edo nola berrigituratu daitezkeen ekonomiako hainbat sektore. Eta hori hemen Euskal Herrian eta mundu zabalean, baina esango nuke herrialde garatuetan batez ere, hausnarketa oso sakona izan behar du. Ezin dugu horrela jarraitu, badakigu klima larrialdia hor dagoela, pandemia honen krisitik ateratzen baldin bagera ere, oso posible da errebote efektu bat izatea eta berriro emisioak, atmosferara botatzen ditugun CO2 emisio horiek, oso era azkarrean handitzea. Eta berriz ere, ekoizpena betiko moduan sustatzeko baldin bada bioaniztasuna suntsitu eta bar, hemendik hainbat hilabetara edo urtetara oso egora antzekoan egon gaitezke, ez da? Orduan, sorgin gurpil horretan edo horretatik atera beharko ginetik alik eta laizterren. Batez herrialde garatuetan teknologia daukagulako, zientzia hor daukagulako, eta herrialde ez garatuak etorriko dira pixkat atzera guk tira egin behar dugu. Euskal Herria herrialde oso garatua da beste munduko herrialdekin konparatuz, orduan badaukagu erantzukizun bat hor. Eta gure zientzia, ikerketak eta badauka ere bere aletxoa jartzeko. Horregatik
horregatik guk ere ateratzen dugu ekimen honen funtsa, ez da? Guk ere hemen Euskal Herrian eta nazioarte mailan badaukagulako zer esanik eta erantzukizun bat. Eta, bueno, hor gaude. Bai, ekonomia ekologikoaren kontzeptua azpimarratze duzue, eta zentzu horretan ildo ezberdinak ere mahaigaineratzen dituzue, besteak beste barne produktu gordinaren hazkunde agregatuan oinarritutako garapen eredu hori alboratzea. Bai, lehen esan bezala, oso ondo desberdindu ditugu bi kontzeptu ekonomia hitz egiterakoan. Bat da garapena, beste bat da hazkuntza. Biak nahiko elkarrekin lotuta daude batzutan, baina egunerokotasunean komunikabideetan eta biak era berdinean erabiltzen dira. Baina hazkuntza ekonomikoa da ekonomiaren eskalaren handitze bat. Eta hori neurtzeko modu on bat barne produktu gordinaren adierazlea da. BPG-a, hain zuzen ere. Hori egunkarietan, teleberrietan, ia egunero entzuten dugun zerbait da, ez? Adierazle hori mantra bat bihurtu zaigu, hilabete zenbat jaisten ari den edo zenbat igo beharko litzateke lanpostuak sortzeko. Baina barne produktu gordina adierazle bezala gauza bakarra esaten digu. Merkatutik pasatzen diren ondasun eta zerbitzuen balio erantsia zein den. Ez? Nola aldatzen ari den, nola handitzen ari den, nola murrizten ari den. Baina ez digu esaten nondik datorren balio erantzi hori, epe laburreko balio erantzi hori. Ez dakigu sektore toksikoetatik datorren edo sektore esentzialitatik datorren. Orduan, esaten duguna manifestu honetan da, barne produktu gordinatik haratago adierazle berriak behar ditugula, jakiteko nola lerrokatu gure ekonomia, gure eredu ekonomikoa, trantsizio ekologiko bat gauzatu ahal izateko. Ezin garela denbora guztian lotuta egon barne produktu gordinaren adierazleari, ez da? Beste hainbat gauza jakin behar ditugu, gure ekonomia ondo lerrokatu ahal izateko. Bai, zentzu horretan oso deigarria izan da, pandemia honen baitan, nola kanpotik erosi behar izan diren, erabat ezinbestekoak diren materialak, gure osasungintza hornitzeko, eta nola entzun izan ditugun arduradun instituzionalen adierazpenak esanez, balio erantzirik gabeko produktuak zirela edo nolabait euren sorkuntza alboratu egin dela eta benetan ezinbestekoak izan direnean kanpotik eskuratu behar izan ditugula eta gainera atzerapenarekin. Adibide hona da, zer da balio erantzia? Balio erantzia bakarrik merkatutik datorren zerbait da, edo gizarteari eskaintzen zaio balio erantzi bat. Eta gizartea bere osotasunean edo konplexutasun horretan ulertu nahi baldin badugu, badakigu balio erantziak modu askotara etorri daitezkeela. Osasun aldetik, azkenean gizartearen ongizatearentzako balio gehigarri bat izan behar izateke, ekoizten diren gauzak edo kontsumitzen ditugun gauzak horri lotuta egon behar dira. Ez bakarrik epe laburrean merkatuak eskaini edo eskatu dezaken zerbaiti, ez? Azkenean merkatua zer da? Merkatua gu gara eta kontsumitzaile bezala hainbat gauza eskatzen ditugu batzutan zentzu askorik ez dauzkatenak. Orduan, herri bat aurrera egiteko, estrategia onak behar ditu, zer kontsumitu, zer ezan funtsezkoa, eta agian orain ari gara begiak irekitzen, ez da, horrelako gauzetara, orain dazkagun adibideak mahai gainean jarrita. Baina hainbat eta hainbat adibide daude pandemiatik haratago, Orduan, esaten duguna, balio erantzia sortzea bai, baina zertan ere jakin behar dugu asmatu, ez da? Bai, pandemiari erreparatuta, erakutsi digun beste elementu funtsesko bat, publikoaren garrantzia da, kasuntan osasungintzaren sektoreari dagokionean, baina hortik harago ere, kontsumo ereduei dagokionean eta aurrera begira batetik publikoa eta komuna lehenestea, eta bigarrenik muga ekologikoak aintzat hartzea. Bai, gure deian ere hori adierazten dugu. Badaude
hainbat ondasun eta zerbitzu merkatutik haratago hor dauzkagunak eta ondo zaintzen ez ditugunak. Arlo publikoa edozein herrialderentzat estrategikoa den zerbait da. Merkatuak ez du inoiz inbertituko epe laburrean mozkinak emango ez duen zerbaitetan. Hor, sektore publikoa behar beharrezkoa dugu. Guztiontzako osasuna bermatu ahal izateko, guztiontzat hezkuntza kalitatezko bat bermatu ahal izateko eta bar. Ikerketa eta zientzia ere bai. Merkatuak batzutan ez ditu balioztatzen zientzak edo ikerketak ekarri ditzazken gauza interesgarriak, baina batzutan epe luzera etorriko daitezkenak. Merkatu ez dago horretarako. Merkatua normalean oso epe laburrerako mozkinak lortzeko dago. Orduan badago sektore publikoa indartzeko hainbat arrazoi. Eta baita ere gertutasuneko erlazioak babestu behar ditugu. Ez daka zentzurik mundutik barriatutako hainbat ondasun eta zerbitzu inportatzea batzutan funtsezkoak ez direnean. Horrek izugarrizko azterna ekologikoa sortzen du, klima aldaketa areagotzen du, mugikortasun eredu ez jasangarri bat sustatzen du, eta gertuko ekonomia bat ere sustatu behar dela uste dugu, bai elikadura aldetik, ze kontsumitzen dugun gure egunerokotasunean, badakigu orain ordenagailu aurrean klik bat eginez jaso ditzakegula hainbat ondasun edo zerbitzu gure etxean 24 ordutan edo, eta ematen du horretara ohitu garela oso denbora gutxian, baina ez dugula hausnartu horrek zer dakarren, planetari eta gure bizitzaren ongizateari. Orduan hori ere birplanteatu behar den zerbait da, gertuko sektoreak babestu behar dira, gure nekazariak, gure dendari txikiak. Hori da giza talde bati ongizatea ekarri dezaioken zerbait. Eta hori hausnartzen ez dugun bitartean ez gara sartuko benetako ekonomia ekologiko edo benetan ekonomia jasangarri batetan. Bai, elikadura aipatu duzu eta zentzu horretan agroekologian oinarritutako elikadura burujabetza bat aldarrikatzen duzu. Bai, ereduaren beste erpin bat da. Ezin dugu beste eredu batea joatea nahi, eraldaketa bat, jasangarriago izango den eredu batera abiatu, gure eguneroko ekintzetan eta kontsumo ereduak aldatzen ez baditugu. Eta horren bihotzean elikadura daukagu. Gure osasuna babesteko elikadura beharrezkoa da, kalitatezko elikadura bat. Gure lurra, gure ura, gure basoak, gure ekosistemak babesteko elikadura jasangarri bat beharrezkoa da. Eta elikadura jasangarri bat ez dator nekazaritza intensibo batetik. Hor, hainbat eta hainbat ikerketa egin ditugu dagoeneko, bai mundu mailan, bai Euskal Herrian, eta badakigu ze galera ekologiko sortzen ari garen nekazaritza intensiboarengatik. Baina ez bakarrik galera ekologiko bat, ekoizleentzako galerak ere badaude, kontsumitzaileentzako ere galerak badaude. Elikaduraren kalitatea murriztuz doa zenbat eta nekazaritza eredua intensiboagoa denean. Lanaren edo nekazarien lan duina baztertzen ari gara gure supermerkatuetara joaten garenean, eta ez diogunean erreparatzen jakiak nondi datozen nola ekoiztu diren, ez? Jakiterako orduan hori bermatu behar du, jakintza hori. Orduan, elikadura subirautza beharrezkoa da, gertutasuneko eredu bat sustatu behar dugu, eta horretarako agroekologia badakigu eta zientziak aspalditik dioen zerbait da, beharrezkoa dela. Bai mundu mailan, globalki hitz egiten dugunean, klima aldaketaz hitz egiten dugunean, bioaniztasunaren galeraz hitz egiten dugunean, baina baita ere gurean gertuko lurraldeetan badakigu ze ondorio onak dituen baserritarrekin kontaktua daukagunean, badakigu nondik datozen jakiak, badakigu nola ekoiztu diren, erlazio pertsonalak sortzen dira,
nekazaritza ez da bakarrik elikagaiak kontsumitzea, baita ere da harremanak eta lurrari lotzea. Eta, azkeneko hamarkadetan lurrari lotu beharrean desengantzatzen ari gara, eta hor ere badatoz ondorioak. Bai, erpin ezberdinak aipatu dituzu, eta evidentea da, egoera honek sortutako atakari aurre egiteko, gastu publikoan inbertsio handiagoak egin beharko direla, eta zentzu horretan ingurumen fiskalidade progresibo bat bultzatzea eskatzen duzu, eta horrekin batera, azpiegitura handiak edo garraiobide erraldoi hoien proiektuak alboratzea ere aldarrikatzen duzu. Bai, beste bi erpin dira, bost erpin dauzkagu, eskuan bost behatz dauzkagun bezala, bost hildo nagusi markatzen ditugu. Zuk komentatu dezuna, fiskalitate berde progresibo bat. Hau beharrezkoa da adorez martxan jartzea. Badauzkagu Euskal Herrian, adibide batzuk, fiskalitate berdea erabiltzen duena, baina oraindik instrumentu estrategiko bezala, herri instrumentu bezala ez gaude nahiko erabiltzen ari, hori uste du. Bi arrazoi nagusigatik. Alde batetik, hemendik aurrera, esan dugun bezala, ekoizpen eredu batzuk, edo batzuei pizgarriak eskaini behar zaizkie, eraldaketa edo transizio ekologikoa den lerrokatze hortan egokitzeko, eta beste ekoizpen edo kontsumo mota batzuk desinzentibatu behar ditugu, ez? Horretarako fiskalitatea instrumentu oso eraginkorra da. Pertsonen eta ekoizleen kontsumitzaileen joerak bideratzeko oso instrumentu eraginkorra da. Hori ekonomilariok badakigu eta fiskalitatea ere horregatik jendearen joerak aldatzeko erabiltzen dira. Hor daukagu tabakoaren adibidea, ez? Baina hainbat eta hainbat daude. Gero, beste aldetik, krisi honetatik ateratzeko baliabide publiko izugarriak beharko ditugu. Baliabide publikoak zergetatik datoz, batez ere. Orduan fiskalitatea berriz ere instrumentu oso eraginkorra bihurtu beharko dugu transizio ekologikoari lotu alizateko. Dugu transizio ekologiko bat abiatu, zerga sistema berde bat ez baldin badu martxan jartzen. Baliabideak behar ditugu eta baliabide horiek bideratu behar ditugu transizio ekologiko honetara. Beste erpina komentatu dezuna, mugikortasun ereduari dagokio. Eta nekazaritza hitz egin dugu, kontsumoaz hitz egin dugu, ekoizpenaz hitz egin dugu. Baina gauza guzti horiek ondasunak eta zerbitzuak mugitu behar dira. Pertsona mugitzen garen bezala. Eta Akilesen orpoa mugikortasuna da klima aldaketari aurre egiteko. Klima krisiak badauka Akiles orpoa, eta hori batez ere mugikortasun eredutik dator. Mugikortasun eredua batez ere azkeneko hamarkada luzeetan motorizazio eredu jakin batetan oinarritu izan da, konbustioko motorrak izan dira, horiek CO2 emisio izugarriak sortzen ditu, egunez egun, urtez urte igotzen ari direnak. Eta, distantzia luzetako mugikortasun ereduak ez dira bat ere onak klima aldaketari aurre egiteko. Badakigu orain azkeneko hilabete hauetan, pandemiarengatik adibidez, hegazkinak lurrean daudela, gehienak, horrek ekarriko du segurazki klima aldaketari edo gure atmosferari arnaskune txiki bat. Eta badakigu segurazki hegazkinak hartzeko orduan eta jendearen joera edo portaera aldatuko dela. Konturatu gara ez dugula zergatik hain urrutira joan behar edo lan bilerak eukitzeko eta zientzian bereinak gertatzeko. Eta, hemen Euskal Herrian ere badauzkagu beste leku batzuetan bezala
hazkuntza ekonomikoa eta aurrera bidea ulertzeko mugikortasun eredu bat ideia. Eta hori batez ere egonda oinarrituta azpiegitura erraldoiak sustatzean, ez? Hori uste dugu jasangarritasunarentzako oztopo bat izan daitekela, oztopo handi bat. Eta azpiegitura eta mugikortasun eredu zaharkitu hori horretan inbertitu jarraitu beharrean, uste dugu elikadurarekin bezala, kontsumorekin bezala, mugikortasuna ere egokitu behar dugula. Mugikortasun eredua egokitu behar dugula 21. mende honetara. Normalidade berri badator, erantzukizun berriak izango ditugu herri bezala, eta guk eskatzen duguna da azpiegitura erraldoiei moratoria bat ezartzea, zientziarekin bat eta gizartearen beste sektorekin bat, hausnartu ahal izateko modu oso estrategikoan, ze mugikortasun eredu behar dugun, beste lau erpin horiek ondo lotu ahal izateko eta elkarrekin bost erpin hauek zentzua izan dezaten. Ez dakat zentzurik erpin bat edo bi lantzea eta besteak ez lantzea. Azkenean gure buruaren kalterako izango delako, ez? Bai, bukatze aldera, hala ere, erresistentzia asko egon badaudela, nik uste kontemplatzen duzuela, eta horren lekuko nolbait paradigma zaharretara atzikitzea egotearen bi eredu ere oso gertutik bizi izan ditugu gurean azkeneko asteetan. Bata eta ondare publikoarekin lotuta testekin gertatutakoa, EHUk sortutako eta gero Carlos Hirugarren Institutua balioztatutako test horiekin, eta bestetik sektore industrial eta patronal batzuetatik azaldutako jarrera ere. Hortaz, pre-Covideko paradigma horiek post-Covidera ere eramateko joera eta tendentzia hori ere islatu egiten da. Bai, noski, edozein aldaketa sakon, eraldaketa bat egin edo eragin behar denean, beharrezkoa denean, beti indar kontrajarriak izango dira, hori bizitzaren parte bada. Hori ulertuta, uste dut pedagogia egiten jarraitu behar dugula, eta hor dauden sektore batzuk, estatukoaren alde dauden sektore batzuk mugitu arazi behar ditugula. Zientzia hor daukagu, jakintza hor daukagu, eta esan beharra dut, azkeneko aste hilabete hauetan, asko hitz egiten ari garela, epidemiologiaz asko hitz egiten ari gara, eta konturatzen ari gara ze garrantzitsua den oinarrizko zientziare babestea, ez bakarrik zientzia aplikatua teknologiari eta industriari lotutako zientzia. Oinarrizko zientzia oso importantea da, bai giza zientziak, bai natur zientziak, edozein zientziak, ez bakarrik merkatura bideratutako teknologia sustatzeko balio duen zientziak. Zientzia jakintza eredu bezala beharrezkoa dugu herri honetan eta beste edozein herritan. Horretan inbertitzen jarraitu beharko dugu, hau bezalako beste krisitatik ere ondo atera izateko. Orain osasun krisi badaukagu, baino badaukagu klima larrialdia eta badaukagu hainbat krisi eta beste krisi mota batzuk ere etorriko dira eta zientzia beharrezkoa dugu estrategikoki krisiei aurre egiteko eta krisiak sortu aurretik ere norabideak aldatu ahal izateko. Egia da, esan dudan bezala, eta zuk aipatu duzun bezala, badaudela sektore batzuk, inertzia bati lotuta daudela, hori ulergarria da, hor interes batzu daudelako, eta interesak babesten direlako, bai alde batetik eta bestetik. Gure deiarekin esaten duguna edo bultzatu nahi duguna da gizarteren sektore guztiak, bai patronala ere, bai politika, sindikalgintza leku guztietatik, hausnarketa partekatu bat behar dugula. Guk ez dugu esaten egi osoa daukagunik. Guk lan ildo batzuk proposatzen ditugu hausnarketa estrategikoa bultzatzeko nahiarekin. Eta partekatu behar ditugu ideiak, edo idei horietatik Euskal Herri berri bat
sortu beharko dugu, garatu beharko dugu, lorrakatu beharko dugu, beti ere trantsizio ekologikoaren norabidean. Orduan hor, denak elkartu beharko gara. Hezkuntzatik, osasungintzatik, patronaletik, sindikalgintzatik, zientziatik, leku guztietatik, hor sortu beharko ditugu foro berri batzuk, orain arte igual aurregiak direnak, eta modu oso gardenean bakoitzaren ereduak planteatu, defendatu eta herri akordio batzuetara heldu beharko gara. Gu zientzialariok herri honen parte garenez, sustatu egin dugu ideia hau, espero dugu eta ari gara ikusten nola Nurbanako, esan duzun bezala, 1000-tik ia gora Nurbanako katxikitu dira gure deialdira, orain iaia publiko egin gabe, bakarrik orain arte akademiari zuzendu diogu gure deia, baina ikusten dugu olatua oso handia bihurtzen ari dela egunez egun, eta animatzen dut elkarrizketa hau eta entzuten ari diren guztioi, gure weborrian sartuko, Euskal Herria post-COVID-19 weborrian sartu, manifestua irakurri, ikusi akademikoen atxikipen zerrenda luze eta anitza, eta Norbanakoi eta animatu ere partekatzea ideia hauek gurekin, bizilagunekin, lagunekin, familiarekin, eta denon artean bultzatzea eztabaida estrategikoa. Ezin dugu beste alde batera begiratu, ataka batetan gaude, bizigurutze batetan gaude, eta denok mugitu behar gara, eta orain daukagu aukera, oso aukera polita da. Segurazki denbora luzean agertuko ez zaigun beste aukerarik, hau bezalakoa. Pentsatzeko ordua da eta ekiteko ordua da. Hausnarketa biekin geratzen gara, Unai Pascual, mila esker. Zuri.